Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 23 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Oraingoan Iker Narbona etorriko da Etxebizitza Sindikatutik datorrena. Etxebizitza Sindikatutik Hego Euskal Herrian etxegabetzearen problematikaren inguruko ikerketa integrala egin dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1883an Rudolf Dieselek diesel motorraren patentea jaso zuen. Urte batzuk geroago, 1904 urtean, Amerikako Estatu Batuak Panamako kanalaren kontrola erosi zuen, $10 milioi truke. Egun berean, baina 1918an, Sobietar Armada Gorria sortu zen. Eta bukatzeko, 2002 urtean, FARC taldeak Ingrid Betancourt bahitu zuen mitin batean zegoenean, eta 2323 egunetan ez zuen askatu. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Berrehun eta berrogeita hamar lagunek manifestazio egin dute Elizondon Loziseko lan hitzarmena eskatzeko. Ene Nafarroak azken asteotan nekazaritzaren eta abeltzaintzaren sektorean egon diren mobilizazioaren inguruan duen jarrera sindikala helarazi du. Landa garapenak Nafarroko kalitatezko produktuak sustatzeko 1,1 milioi euroko diru laguntzak argitaratu ditu. Egile berrien euskerazko 33. literatur lehiaketako sariak banatu dira narrazio labur eta poesia sarietan. Carmelo Astrainek Ziudadelako Bolbora tegian erakutsiko ditu 375 egun sormen erronkan egindako marrazkiak. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean, Eichmann Jerusalemen liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñan. Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen gaizkiaren hutsaltasunaren gaineko txosten bat liburua euskaratu du Koro Navarrok eta Mario Zubiaga Garatek idatzi du hitzaurrea. Arratsaldeko 7:30 Karrikiri elkartean zientzia politikoetako irakasle Mario Zubiagak liburua aurkeztuko du. Larunbatean alde batetik biltokiko txotx eguna egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Biltokik txotx eguna ospatuko du otsailaren 24ean. Astigarragako Izeaga sagardotegira joango dira. 12etan aterako da autobusa eta gaueko 11etan itzuli. Bazkaria eta autobusaren prezioa 60 euro ingurukoa izanen da. Izena emateko idatzi hurrengo WhatsAppean. 699-612-124. Bestetik, Bali Berdea egurrezko akuariuma tailerra egongo da Sanduzeleiko Zibiboxean. Bali Berdea sormen lantegiak antolatu dituzte kaligramak eta art zinkok aurrentzat. Hainbat proposamen landuko dituzte margoekin, koloreekin eta formekin jolasteko. Egurrezko akuariuma sortuko dute.
Arratsaldeko 5:30 abiatuko da saioa, Sanduzelaiko Zibioboxean. 6 eta 11 urte bitarteko haurrei zuzenduta dago eta 10 leku daude tailerrean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, mediku baten urteko batez besteko soldata 85.000 da Nafarroan. Osasun sailak baztertu egin du oraingoz soldata igoera berririk. Txosten baten arabera, ordain sariak Euskal Autonomia Erkidegokoak, Aragoikoak eta Errioxakoak bezalakoak dira. Nafarroako gobernuko osasun kontseilaria den Fernando Dominguezen hitzetan, ez dut onartuko medikuen sindikatuek grebarekin mehatxatzea diru gehiagoren truke. Argazki nagusian, 2 pertsona balkoin batean daude suhiltzaileek erreskatatzeko zain. Titularrean, sute batek 128 etxebizitza dituen eraikin moderno bat suntsitu du Valentzian. Gutxienez 14 pertsona zaurituak izan dira, baina ez dakite zenbat dauden barruan. Sua azkar piztu zen hormetan, eta teknikariek polituretanozko estaldura seinalatzen dute. Erdiko berrietan, Europar Batasunak zehazten du iraupen luzeko bitartekoek finkoak izan behar dutela. Uste du Espainiak gaizki aplikatzen duela iraupen jakineko lanari buruzko esparru akordioa. Honen beheko berrietan, alde batetik, Koldo Garzia aske geratu da maskaren iruzuragatik deklaratu ez ondoren. Bestetik, Inigo Urkulluk hauteskundeak deitu ditu Euskal Autonomia Erkidegoan, hurrengo apirilaren 21erako. Jarraian, Alavés, bortxaketagatik 4 urte eta erdiko zigorrara kondenatua dagoena, libre gera daiteke 15 hilabetetan. Ondoren, hildako bat, larri zauritu bat eta 2 arin N121 Herriberrin izandako talkan. Bukatzeko, Carlos Fonseca, 23F La Farsa, historia de una investigación amañada, obraren autorearen hitzetan, inplikazio handiagoa egon zen 23F-en, ez zen izan uste dugun bezala. Diario de Navarraren titular nagusian, trafiko eskumenak askatzeko hobekuntza erreformatzea erabaki du Txibitek. Lege organiko hau aldatzeko gehiengoak behar dira Iruñean eta Madrilen. Argazki nagusian, atzo Valentzian piztutako sutea. Titularrean, sute bortitz batek, eraikin bat suntsitu du Valentzian eta gutxienez 4 hildako utzi ditu. Ez da baztertzen minutu gutxitan 14 eta 10 solairuko bidorre eta 128 etxebizitza hartu zituen suak hildako gehiago utzi izana. Eskuineko berrietan, alde batetik, Sarasate pasalekuan hutsik dauden lokalekiko interesak gora egin du. Bestetik, 22 urteko gazte bat hilda Herriberrin izandako zirkulazio istripu batean. Azkenik, Europak Espainiari eskatzen dio iraupen luzeko bitarteko guztiak finko bihurtzea. Goiko berrietan, alde batetik, uharte izotz pista ixtea pentsatzen ari dira. Bestetik, Manolo Garzia Iruñera iritsi da. Bukatzeko, osasuna erasoko kantuengatik gehien zigortu izan dena. Gara egunkariaren titular nagusian, Urkulluk hauteskundeak alderrikatu eta deitu ditu apirilaren 21erako. Lehendakariak azkenean autonomikoen data argitu du, eta EAJaren eta PSEren arteko ituna goraipatu du. Euskadiren interesen defentsan guztiaren gainetik, oinarritu baita. Argazki nagusian, Inigo Urkullu hauteskunde eguna iragarri zuen gobernu kontseiluaren osteko agerraldian. Erdiko berrian, Txibitek trafikoa aseguratzea aukeratu du hobekuntza erreformatuz. Beheko berrietan, alde batetik, Jone Laspiur, Negu Hurbilak filmaren protagonistaren hitzetan, iheslarien nahasketa bat da Jone, haietatik sortua. Bestetik, Osakidetzak 1431 plaza berri iragarri ditu. Artefaktua atalean 23F, lehenengo sustoa, gero tragikomedia. 1981 bateko otsailaren 23a arratsalde erdian
Tejero buru zuen Guardia Zibil talde batek kongresuari eraso zion. Kolpista saiakerak gogor jo zuen gure herrialdean, eta fusilatuen zerrendak egiten hasi ziren. Jende askok ez duen bere etxean lo egin egun hartan. Berriaren titular nagusian, apirilaren 21 deitu du Urkulluk hauteskundeetara, eta 12 urteko zikloa itxi du. Nabarmendu du hurrengo lehendakariari ahalik eta legaturik onena uzten saiatu dela, gobernu programa bete baitu. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen kanpaina apirilaren 5ean hasiko da. Argazki nagusian Urkulluren agurrekoa. Inigo Urkulluk 12 urteko agintaldiaren errepasoa egin zuen atzoko agerraldian. Beheko berrietan, alde batetik, migratzaile gazteen geroa bideratzen, haiek 18 urte bete eta gero. Bestetik, Gailu taldearen azken diskoa, patxadaz eta adi entzun beharrekoa. Eskuineko berrietan, alde batetik, zaintzaileen eskubideak jasoko dituzte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako erakunde nagusiek. Bestetik, Auzitegi Goreneko fiskal buruordeak baztertu egin du terrorismoa egoitzita Puigdemont ikertzea. Jarraian, inoizko emaitzarik onenak izan ditu Iberdrolak, baina zerga bereziagatik kexu da galan. Bukatzeko, etxeen salmentak 10,6% egin du behera Hego Euskal Herrian, interes tasa handien eraginez. Goiko berrian, Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikerlari batzuek beroa energia elektriko bihurtu dute Antartikan, sumendiak behatzeko. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, eskola jardunaldia erabaki dute dagoeneko 77 ikastetxek. Erabakia hartu duten ikastetxeen artean 56 izan dira jardunaldi jarraiaren alde egin dutenak, eta 11 zatituaren aldekoak. Prozesua amaituta, haur horiek erabakita gelditu den jardunaldi hori izanen dute 2028ko ikasturtera arte. Oraindik ere, boto emate prozesua abian dute beste hainbeste ikastetxek. Gaur, guraso askok, bertatik bertara ematen ahalko dute botoa euren ikastetxeetan. Heldu den astera, arteko epea dute jardunaldia erabakitzeko. Martxoaren 1ean, Hezkuntza Departamentuak guztien berri izan beharko du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Palestinaren aldeko manifestazioa eginen dute gaur Agoitzen. Bestetik, hildako bat herri berri parean izandako auto-istripuan. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, goizean zaparradak tartekatuagoak eta ahulagoak izango dira, eta Kantauri isurialdera mugatuko dira, bereziki kostaldera. Alabaina, arratsaldean, zaparradak ugaritu eta barnealdera zabalduz joango dira. Kantauri isurialdean ekaitzak jo dezake, txingorrarekin batera. Mendebaldeko haizea ibiliko da. Kostaldean indartsu ibiliko da, eta Ebro ibarrean ere bizi ibiliko da. Temperatura asko jaitsiko da eta elurkota 800 metro inguruan egongo da. Larunbatean, negu giroa izango dugu. Zaparradak edonon eta edonoiz bota ditzake, baina ugariagoak eta mardulagoak izango dira egunaren lehenengo zatian, eta Kantauri isurialdean. Eta orduan baliteke ekaitzak jo eta txingorra botatzea. Araba eta Nafarroan, Iruñerritik behera, zaparradak tartekatuagoak eta ahulagoak izango dira. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta kostaldean indartsu ibiliko da. Temperaturak behera egingo du eta elurkota goizean 700 metroren bueltan kokatuko da. Baina arratsaldean igotzen joango da, 1000 metroren bueltan kokatu arte. Igandean, haizeak gogor joko du. Litekeena da beste depresiogune bat gerturatzea Kantauri itsasora eta horrek hego mendebaldeko haize gogorra eragingo luke. Eta borraska horri loturiko fronteek ere euria utziko lukete. Hego haizearekin temperatura maksimoek gora egingo dute, batez ere Kantauri isurialdean. Ondorioz, arratsalderako elurkota 1000 metrotik
1500 metrora igoko da. Hego-mendebaldeko haizea gauean ipar-mendebaldera aldatu daiteke. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Iker Narbonarekin gaude, Etxebizitza sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Oso ongi, arratsaldean. Etxegabetzaren problematikari buruzko ikerketa egin duzu, ezta? Eta zergatik ikusi duzu hau egiteko beharra? Ikerketak bi helburu ditu, nagusiki. Lehenbizikoa da, Hego Euskal Herrian etxegabetzen errealitate honek azken urteetan, eta zehazki azken hamarkada eta erdiko denbora tartean izan duen bilakaera aztertzea, arreta berezia jarriz pandemiaz geroztik izan ditugun azken urte hauei, eta pandemiaz geroztik indarrean egon den etxegabetzen moratoriari. Horregatik ikerketaren beste izenburua ez, jarri diogu moratoriak eskutatzen duena. Azken finean, gero igual sartuko gara neurri horren azalpen zehatzagoan, baina uste dugu neurri honekin aditzera eman dela, etxegabetzeak debekatuta zeudela, eta ez da hala, ikerketan uste dut datua askorekin eta hainbat iturrirekin aski frogatu duguna. Eta bigarren helburua izango litzateke, etxegabetze horiek bere testu inguruan ulertzea, ez? Hau da, argitara ateratzea bizi dugun pobretze prozesu orokorra. Eta beste pare bat, helburu hauetaz gain aipatu nahiko nuke, garrantzia ematen diogula horrelako ikerketak egiteari, azken finean jardun politikorako, edo jardun politikoa fintzeko oso garrantzitsua delako, errealitatea ongi ezagutzea. Eta gainera, datu ofizialek edo erakunde burgesek eskaintza dituzten datuek askotan errealitatea desitxuratzen dute edo zuzenean proletalgoaren edo gizarteko sektore pobretuenen errealitatea eskutatzen dutelako. Etxegabetzekin oso argi ikusten dau. Datuak nahasiak dira, ez dira inolaz ere osatuak, 2013tik aurrera bakarrik ikus ditzakegu etxegabetze judizialei dagozkien datuak, hainbat hutsune dituzte, eta uste dugu horrek ere azaltzen duela, orain arte ez dela horrelako ikerketarik egin Euskal Herri mailan, hau da, eta asko bilatu dugu, eta uste dugu esan dezakegula dudarik gabe hau dela lehenengo ikerketa integrala etxegabetzei buruz, Hego Euskal Herrian. Eta azken finean hori ez, garrantzitsua da independienteki egitea ikerketa hauek, ze datu ofizialetatik ez zaizkigu etorriko askotan errealitatearen ertz guztiak. Eta nola bilatu dituzue datu horiek edo nondik atera dituzue? Bai, egia ikerketan badugu atal oso bat, nahi duenarentzat irekian gainera kontsulta daiteke, gedar.eu atarian. Hor badugu atal oso bat azalduz ze iturri erabili ditugun, nondik ateratzen ditugun datuak, zeintzuk diren orain aipatu ditudan hutsune horiek, eta nola saiatu garen hutsune horiei aurre egiten. Baina batez ere botere judizialaren kontseilu nagusiak argitaratzen duen txosten bati jarraiki atera ditugu etxegabetze judizialei dagozkien datuak, bide judizialetik esekutatzen diren kanporatze edo ustutze hauen inguruko datuak, horiek direlako datu ofizial eta erabilienak, baina horretaz gain, botere judizialaren kontseilu nagusiak ere azaltzen ditu, eta ez dira inezagunak, epaitegietan sartzen diren demandak, eta horietan egon gara buru belarri ere, eta gero Espainiar Estatuko Institutu Estadistikoak, edo Estatistika Institutu Nazionalak, gaztelaniaz INE deitzen zaion horrek, ere hainbat datu ditu zeharka edo albidetu digutenak ere pixkat ikuspegia orokorragoa egiten. Esan duzu, hau dela ikerketa honen ataletako bat, ze beste atal aurkitu ditzazkegu bi txosten hauetan? Bai, 3 atal nagusitu ikerketak, naiz eta gero nahiko zabalak diren, horietako bakoitza. Lehenengoa izango litzateke, bai etxegabetzeak saiatzen gara definitzen, zer diren, eta gero aipatutako iturri hauek azaltzen ditugu, eta gero beste 2 atalak direla propio ikerketaren gorputza osatzen dutenak ez. Bigarrena izango litzateke Hego Euskal Herrian etxegabetzen bilakaera aztertzen duena. Agian maila kuantitatiboago batean, ez? Hau da, hor zenbaki asko aurkituko dituzue, etxegabetzek ze bilakaera izan duten 2008tik aurrera, baina bereziki 2020-2023. Azken hilabeteetako datuak oraindik ez daude eskuragai. Hor tarte horretan, moratoriaren eragina eta bar, eta gero hirugarren atalean saiatzen gara etxegabetzeak beren testu inguruan kokatzen, ez? Hau da,
guk pentsatzen dugu higiezin merkatua berregituratzen ari dela eta etxegabetzeek eta moratoriak badutela hor kokatu behar ditugula. Eta gero badugu ondorioen atal bat horretaz aparte. Eta zeintzuk dira atera dituzuen ondorioak hau egin ondoren? Bai, ondorio asko aipan ditzake, baina horrela laburtzeko edo garrantzitsuenak gure ustez, esan dudan, batetik etxegabetzeak ez direla debekatu azken urteetan, asko errepikatu da, eta gainera ardura politikoko postuetatik etxegabetzeak debekatu direla, eta luzatu dugu etxegabetzen debekua eta pandemia hasi zenetik, eta hori ez da horrela. Are gehiago, moratoriaren eragina aztertuz, eta era ezberdinetan aztertu dugu. Ez digute erraztu instituzioetatik, nahiz eta eskatu dugun askotan informazio hori, ez digute eman, baina ikerketan ikus daiteke nola heldu garen datu honetara, 170 inguru, etxegabetze judizialen 170 inguru, jarraitu dira ematen, esekutatzen. Ordan, etxegabetzeak ez dira inolaz ere debekatu. Bestetik, ikus dezakegu, nahiz eta datu ofizialek hitz egiten duten etxegabetzeak zeozer jaitsi direla pandemia garaian, ikus dezakegu beste joera batzuek kontrakoa adierazten digutela. Hau da, ikuspegia zabaltzen badugu, etxegabetzen jaitsiera baino ematen ari da etxegabetzen atzeratze bat, etxegabetze batzuen atzeratzea, hau da, 170an esan dugu jarraitu direla esekutatzen, beste 170 hori zegertatzen ari da. Osatzen ari dela etxegabetzen poltsa moduko bat, horrela ditu dugu, atzeratutako etxegabetzen poltsa, Hego Euskal Herrian 1000 baino gehiago dira, neurri hau amaitzen denean berriro aktibatuko direnak. Ilara batean egongo baritz. Hori da, ilaran itxaroten, ager neurria noiz iraungiko den, eta berriz hasteko. Eta gainera, beste hori esaten nuena, beste joera batzuk ikusiz, etxegabetzen demandek gora egiten jarraitzen dute, 2008az geroztik joera hori gorakorra da, hau da, horrek pixkat, orain esan dudanari ematen dio, oraindik ere oinarri gehiago, etxegabetzeak atzeratzen ari da, eta handitzen ari da denboran geldirik dauden horiek, baina ez direnak inolaz ere ezabatu, eta bestalde, datu ofizialek erakusten ez dituzten beste etxegabetze forma edo modalitate batzuk gora doaz, okupazioari dagozkionak, adibidez, 2013tik 100ean igo dira, eta azken urtetan igoera ematen ari da, moratoriak ez dituelako babesten kasu gehienak, eta gero etxegabetze extrajudizialak eta ikusezinak deitu ditugunak, gero igual sar gaitezke gehiago, baina datu ofizialetatik haratago ematen diren etxegabetze hauek, batzutan legez kanpo, beste batzutan legearen mugetan, baina azken finean datuetan ageri ez direnak. Hori izango litzateke igual bigarren ondorio bat, eta hirugarrena higiezin merkatuaren esan dudana, berregituraketa hau ematen ari dena, eta etxegabetzeak hor ulertu behar ditugu. Guk pentsatzen dugu, ematen ari dena dela eta, azken finean, barkatu pizkatatzera noa, etxegabetzeak funtsean dira etxe bizitzarako sarbidean dauden arazoen adierazpen bat. Funtsean dagoen arazoa guretzako da etxe bizitzarako sarbidea. Oztopo pilo bat daude etxe bizitzarako sarbidean, batez ere, zailtasun ekonomiko handienak dituen jendearentzako, eta etxegabetzeak horien adierazpen bat lirateke. Eta orduan, gure ustez, higiezin merkatuaren berregituraketa honetan, etxe bizitzarako sarbidearen ikuspegitik ematen ari da merkatuaren polarizazio bat. Hau da, proletalgoa edo gizarteko kapa proletarizatuenak, pobretuenak, aspalditik da etxe bizitzarako jabetza bat izateko, etxe bizitzarako jabetzako aukeratik baztertuak izan dira eta oraindik ere baztertuago izaten ari dira, 2008az geroztik. Eta orain, horri gaitu zaio beste joera bat, eta da, proletalgoa alokairuko merkatu libretik ere kanporatua izaten ari dela, edo lekualdatua izaten ari dela. Geroz eta oztopo gehiago daude, alokairuaren prezioen igoera, filtro edo irizpide burokratikoa, razista eta klasista eta matxisten goraka da, eta bestelako oztopoak direla medio, alokairu librearen merkatua aukera geroz eta zailagoa da proletalgoarentzat, eta zentzu horretan ari da beste, noski ez, nonbaitera joan behar da jende hori guztia, ari da sortzen guk deitzen duguna miseriazko etxe bizitza sistema bat, ongo litzatekena batetik, alokairuaren merkatu beltza deitu daiteken horrez osatua ez, kontraturik gabeko pisuak, pilaketak dituzten pisuak, logeletan bizien jendea eta bar, eta bestetik ere instituzioek sustatzen duten miseriazko etxe bizitza sozial deritzogun horretatik. Eta guztia gainera ematen da, alderdi politiko guztien adostasunarekin, eta azken finean, etxe bizitza merkatua nolabait esatearren dinamizatzeko, edo
nola izango litzateke, grasa botatzeko eta gero eta bai, bueno, baliagarriagoa izateko hortik etekina ateratzen dutenentzat, ez? Azken finean, ematen ari dena polarizazio honekin da gaitasun, erosalmen ezberdina duten sektoren araberako sailkatze bat eta horiei guztiei errenta bidez dirua ateratzeko erraztasunak, ez? Azken finean, miseriazko etxebizitza sozial honen munduan guztian ere diru truk eskuratzen da etxebizitza eta horrek ere ahalbidetzen die errentariei eta instituzio publikoei etekinak ateratzea. Eta, igual gero sartu daitezke, ze azken gai hau bai da, igual potoloena eta zabalena, orduan, horiek izango lirateke. Aipatuzu edo aipatzen ari zara etengabe moratoria, baina hau zer da edo zertarako jarri zen martxan hasiera batean? Esan duzu hainbat ondorio izan dituela, baina hasiera batean zein zen ideia? Etxegabetzen moratoria edo luzamendua deitu dena Espainiar estatu mailan ezarritako neurri bat da. Zehazki etxegabetzen behin-behineko suspentsioa deitzen dena, edo horrelako izen bat duena, eta hau, ezarri zen 2008ko martxoan lehen aldiz, eta gero joan da luzatzen, ez? Askotan 3 hilabetero, beste batzutan 6 hilabetero, eta azken luzamenduan, horrek ezarri du gaur egun dagoela indarrean 2024ko abenduaren 31 arte. Neurri honek egiten duena da, etxegabetzeak, familia zaurgarrien edo pertsona zaurgarrien kasuan, etxegabetze prozedura judiziala denboran atzeratzeko aukera eman. Denboran atzeratu, legearen helburuak dionaren arabera, teorian, instituzio publikoek alternatiba bilatu dezaten, baina badakigu gaur egun alternatibena zer den, ez dago ia alternatibarik edo hori diote, orduan kasu gehienetan, eta sindikatu bezala ikusten dugu, ez da heltzen alternatiba hori, orduan egiten dutena da, denboran atzeratu, eta sortea baduzu, hori esan dugun bezala kasu asko kanpoan gelditzen dira, baina familia batzuk izan ditugu sindikatuan, 2 urte baino gehiago izan dute etxegabetze prozedura suspendituta, atzeratuta, etenda, hori denboran, naiz eta ez haien atzera bota, denboran geldirik dago. Eta, teorian saldu zen, etxegabetzen debeku moduko bat bezala ez, hau da, alternatiba eman arte ezin da inor bota bere etxetik, baina, horrek legeak dekretuak zehazki izan ditu hutsune asko, zulo asko, eta hortik atera dira, atera da ez ondorio hau, etxegabetze gehienak, legea gora bera eman dira. Eta esan duzu honen 70% exekutatzen ari direla, eta nola da posible hori gertatzea moratoriaren aplikazioaren ondoren? Gezurra dirudi ez batzutan, ze hasieran esan duenagatik, askotan esan delako etxegabetzeak debekatuta zeudela, eta egia da, behar bada, etxebizitzan jarduten dugun sindikatu eta kolektiboek ez bagen itu publiko egingo, azken 3 urteetan, jada ez dagoenez hain edabidetan ez, etxegabetzen gaia, jendeak pentsalezake debekatu direla. Benetan, baina ez da horrela izan, eta gero eta nik uste gero eta jende gutxiago sinesten duela ez, etxegabetzeak debekatuta daudela. Baina nola da posible? Batetik ezartzen diren irizpideengatik. Irizpideek esaten dute familia zaurgarria zarela erakusteko, zenbait baldintza bete behar dituzula, baina gero baldintza horiek batzutan ez dira guztiz argiak eta epaileen esku uzten da erabakia, edo batzutan ikusi dugu ere ofiziozko abokatu batek edo bestek ez duela moratoria eskatzen, edo azken finean neurria ez dela aplikatzen arrazoi batengatik edo besterengatik. Baina irizpideen ez betetze honetaz gain, gertatzen dena ere, moratoriak uste dituela kanpo beste kasu asko ez, adibidez okupazioari dagozkionak, esan dugu lehenago, eta batez ere proletalgoaren zaurgarritasuna da guk nabarmentzen duguna, arrazoi nagusi moduan, hau da, zaurgarri gara epaitegien eta burokraziaren aurrean, etxejabek inpunitate osoa dute haien legea aplikatzeko etxebizitzarako sarbidearen gainetik, eta orduan gertatzen dena da, neurri hauek
batzutan arbitrarioki, beste batzutan ez dakit ze arrazoirengatik ez direla aplikatzen, ez dugulako indar batez inposatzeko gure borondate hori etxetik ez botatzeko, ez? Naiz eta neurri bat egon, epaiak erabakitzen du ez dela aplikatzen, burokraziak erabakitzen du ez direla baldintzak betetzen, eta bar, eta bar. Eta orduan hori da gertatzen dena. Etxebizitza negozio hutsa dela uste duzu? Bai, guk egiten dugun analizia ez, Euskal Herrikoa da ikerketa, baina gara Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialista. Egiten dugun analizia da gizarte eredu kapitalistan bizi garen momentutik etxebizitza merkantzia bat dela, etxebizitzarako sarbideak azken finean logika kapitalistari jarraitzen diola, ez? Eta azken finean gure beti izango dela gure diruaren eta gure posizio sozialaren menpeko etxebizitza batera sarbidea izatea, ez? Eta horrek zerikusia du etxebizitza kalitatearekin, etxebizitzan modu iraunkorrean egon ahal izatearekin, etxegabetzeekin. Hortaz guk proposatzen duguna da, edo gure indar guztiak bideratzen ditugu, gizarte eredu hau gainditu dezakeen estrategia bati, ez? Hau da, bestela egon ginateke denbora guztian gaixotasunaren sintomak borrokatzen, baina ez gaixotasunaren kausak, ez? Etxegabetzeak borrokatu dezakezu haien aurka eta gelditu ditzakezu gutxi batzuk, baina etengabe reproduzitzen dira, hori gainera konstante bat da, ez da fenomeno berri bat eta gizarte kapitalistaren historian eman den zerbait da, eta beraz, ez dago gaizki, ez? Norbere bizi baldintzen defentsan borrokatzea, baina hortik haratago begiratu behar dugu, ez? Eta etxebizitza negozio hutsa izateari usteko, egin behar duguna da, gizarte eredu kapitalista gainditu. Eta, hau giza eskubideetan aitortzen den eskubide bat da, ezta? Eta nola da posible hor izan da hainbeste jende kalean egotea? Bai, gertatzen dena da, giza eskubideen deklarazioarekin edo moratoria bezalako neurriekin ez, paper guztia direla. Hau da, ez badago horren atzean proposamen erreal bat, etxebizitza negozioa izateari usteko, etxebizitzak, horrelako deklarazioak eta eskubide subjektiboak eta askotan mahai gainean jartzen diren hitz politak, paper guztia besterik ez dira. Orduan, funtsean dagoen arazoa, eskubide eta deklarazio hauen guztien atzetik da etxebizitza merkantzia bat dela, eta hori horrela den bitartean ez dugu bermatuta izango etxebizitzarako sarbidea eta etxebizitzan iraun ahal izatea, ez? Horregatik dago hainbeste jende kalean, horregatik jarraitzen dute etxegabetzeak ematen. Ze etxegabetzeak ez dira ematen bakarrik Espainiar estatuan, nahiz eta 2008 eta gero izan diren nahiko fenomeno mediatikoa, ez? Ematen dira mundu mailan, gizarte kapitalista nagusi den heinean, eta hori, azken finean, moratoriarekin bezala, ez dute ezertarako balio horrelako hitz politek, ez badago atzetik benetako, negozio izateari usteko. Azkenean, eskubideak estatuak bermatu behar ditu, ezta? Eta zuek ideien bat daukazue azkenean jende guztia etxe bat izateko edo zerbait bururatu zaizue edo... Guk proposamen politiko bat mahai gainean jarri genuen ekainean, Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialista aurkeztu genuenean, eta hor dioguna da, etxebizitza benetan doakoa, unibertsala eta kalitatezkoa izan dadin, hau da, mundu guztiarentzako bermatuta kalitate baldintza batzuk beteko dituena, eta ez dena dirutruk izango ez, hori da, baldintza ezinbestekoa unibertsala izateko eta mundu guztiarentzako eskuragarria izateko. Modu bakarra da, gure ustez, gizarte eredu sozialista bat eraikitzea. Hau da, logika kapitalistarekin erabat apurtzea eta etxebizitzak merkantzia izateari ustea. Baina hori gertatzen da etxebizitzarekin eta gertatzen da bizitzako esparru guztiekin, oinarrizko behar guztiekin eta bar. Orduan, proposamena egia da baten batek esan dezakela ez, baina hori oso urrun dago, eta bitartean zer egingo duzue. Bitartean egiten duguna da, pobretze prozesu honen ondorioen aurka borrokatu, kulturalki ere borroka bat abiatu, ez gure eguneroko borroka bakoitzean seinalatzea zeintzuk diren egiturazko kausak, gure etxegabetzen eta gure bestelako arazoen egiturazko kausak zeintzuk diren, zein izan ahalko litzateken horretarako irtenbidea, esan dudan bezala, gizarte eredu kapitalistaren gaindipena guretzako,
Eta hori guztia ere bideratzea gure gaitasun propioei eta proletalgoen antolakuntza independentea indartzeari, ez? Hor, borroka guztiak guk uste dugu helburu hori elikatu beharko luketela. Eta batez ere, pentsatzen duguna da, utzi behar diogula sinesteari estatuaren eskutik etorriko direla konponbideak. Gure ustez, sirena kantu horiek dagoeneko, nahiko agerian geratu da gainera faltsuak direla, ez? Eta berriz, errepikatzen da, etxegabetzen moratoria dugu aztergai ikerketa honetan, baina bestelako adibide asko jarri litezke, ez? Nola hornidura mozketak ere teorian debekatu zituzten pandemia garaian, 2021ko datuen arabera, estatu mailan 500.000 elektrizitate mozketa baino gehiago izan ziren, eta 20.000 gas mozketa inguru. Iruñeko udalak ere esan zuen duela hilabete batzuk, inor ez zela kalean bizi edo inor ez zuela kalean lo egingo, beraiek alkatetza aldaketa eman zenetik, ez da, handik aste gutxitara pertsona bat hil zen kalean. Azken finean, argi duguna da, konponbidea, gure bizi dugun pobretze honi konponbidea ez dela etorriko instituzioen eskutik, instituzioak direla arazoaren parte eta ez soluzioaren parte, eta nahiz eta bide luzea egon daitekeen horrelako, guk proposatzen ditugun moduko irtenbidea handietan, hori dela modu bakarra, nahiz eta gutxinak egin aurrera ez, benetan arazoa errotik konpontzeko. Bestela egongo gara arazoaren etengabeko reprodukzio batean erortzen. Ere, alokairuaren prezioa asko igo da, eta bereziki Iruñako egoera aipatzen duzue txostenean, zenbatekoan igo da edo aldaketa egon da? Azken hamarkadan igo da 150 baino gehiago. Okerrez banabil 154 uste dut, 10 urtetan igo da prezio hori. Eta Nafarroan pixkat bajuagoa da datu, baina antzekoa ere, 150 gora igo da alokairuaren prezioa. Eta zergatik igoera ikaragarri hau batean? Arrazoi asko egon daitezke, egia da hor batzutan fenomeno, itxura batean txinpleak eman dezakete, baina gero faktore asko daude eta azaltzeko zailagoak izan daitezke, baina arrazoi nagusietako bat, asko errepikatzen dena da, geroz eta jende gehiago bizi dela alokairuan, eta orduan alokairuaren eskaria handitzen denean prezioak ere gora egiten duela. Eta batez ere horren beste aldean dagoena da, geroz eta jende gehiago, hobe esan da jende multzo batek geroz eta etekin handiago ateratzen duela, ez? Eta hori da funtsean uste dugu seinalatu behar dena, ez? Alokairuaren prezioa igotzen da, eta ez da horrek ez du eragiten bakarrik pertsona batzuk pobretzea eta pertsona batzuek geroz eta zailtasun handiagoak izatea etxe bizitzarako sarbidean, baizik eta horretaz aparte ematen ari dena da jende bat geroz eta gehiago aberasten ari dela. Errenten bitartez, alokairu errenten bitartez, ari direla langile klasearen kapa askoren soldatak arpilatzen edo espoliatzen, eta horrela ari direla haien aberastasuna metatzen. Eta hauek ez dira bakarrik bankuak edo putrefuntsak edo horrelako ez pentsatu dizakegun enpresa handiak, partikularrak dira gehien bat, askotan jabe txikiak, beste batzutan jabetza gehiago dituztenak, eta hor badago datu bat, 2013tik 2019 bitartean, alokairuagatik eman diren diru-sarrera garbiak, izan diren diru-sarrera garbiak estatu mailan hasi dira 140. 2019 arte bakarrik, eta 2019tik oraindik alokairuaren negozioak izan du igoera nabarmena. Orduan, hor dago arazoa, ez? Etxe bizitza negozioan horregatik igotzen dira prezioak komeni denean, eta por cierto, hor nabardura bat egitearren ere, instituzio publikoek sustatzen dituzten babes ofizialeko etxe bizitzetan ere, igoera honek gero eragina du, eta haien prezioetan ere igoerak ematen dira. Azken finean, merkatuaren legeek etxe bizitza publiko deitzen dugun esparru horretan guztian ere eragina dutenaren seinale bat, ez? Eta, klaro, hau gazteei ere eragiten diet, ez? Gurasoen etxetik joan nahi duten gazteak, eta bere etxe bizitza izan edo etxe bizitza alokatu, eta nola eragiten die hau? Eragin nagusia da, geroz eta zailtasun handiago daudela emantzipatzeko, ez? Datua buruz ez dakit, baina egia da hori, Nafarroan 30 piko urte edo izan daiteke, ez dakit, geroz eta azken urteetako bilakaera ikusiz, geroz eta beranduago emantzipatzen dela gazteria. Normalean,
gazteria deitzen dugun subjektu horrek egoera ekonomiko kaskarragoa duelako, eta geroz eta oztopo gehiago dauden testu inguru batean, alokairuko etxebizitza batera sartzeko, justuki oztopo horiek nabarmen sentituko dituzten sektoreak dira gaitasun ekonomiko txikiena dutenak. Eta hori ikusten da batez ere atzerritar jatorriko biztanlerian eta gazteetan, horiek dituzten zailtasun gehien etxebizitza bat eskuratzeko. Aipatzen duzu ere, judizioz kanpoko hutsuketak eta ikustezin diren hutsuketak ugaritzen ari direla, baina zer dira hauek? Bai, deitzen ditugu horrela, edo beste batera esan da etxegabetze extrajudizialak eta ikusezinak, bide judizialetatik kanpo ematen diren etxegabetzeak edo etxe kanporaketak edo hustuketak, esan duzun moduan, izan ere, datu ofizialek ez bakarrik etxegabetze judizialak erakusten dizkigute, baina zer gertatzen da, jendea bere etxetik kanporatzeko modu asko daudela. Ez bakarrik salaketa bat jartzea eta epaiketa bat egotea eta orduan data bat heltzen zaizu eta botatzen zaituzte. Igual argia mozten edo... Hori da. Hor sartza ditugu etxegabetze extrajudizialak izango lirateke bortxaz maizterra edo okupatzen arien pertsona edo dena delakoa bere etxetik botatzeko helburuz egiten diren ekintzak edo pertsona hori bere etxetik botatzen amaitzen duten bortxazko praktika horiek, eta hor sartzen dira zuk izan duzuna, hornidura mozketak adibidez, horietako asko ikusten ditugu gainera, desokupazio enpresak, eta haien volumena, negozioaren volumena handitzen ari da, nabarmen, azken urteetan, sarrai aldaketak, askotan etxe jabe txikiek, ez dute igual interesik, dirurik edo dena delakoa prozedura judizialetara jotzeko, eta orduan sarrai aldatzen dute legez kanpo maizterra edo dena delakoa bere etxetik botatzeko, eta horrelako praktikak ez deitzen ditugu etxegabetze extrajudizialak. Eta etxegabetze ikusezinak lirateke bortxa asko elementu hau ez dutenak, hau da, indarkeriazko praktika hauek ez dituztenak, baina azken finean bultzatzen dutena da pertsonak etxetik joatea haien borondatearen aurka. Hau da, zure burua ikuste duzu behartuta etxetik alde egiteko, nahiz eta zuk ez izan borondate hori, eta hori gertatzen da arrazoi askorengatik, izan alokairuaren prezioaren igoera, izan kontratua amaitzen dela, izan kalitate txarra, eta bar luze bat. Esan dezakegu metafora batekin, etxegabetze ikusezinak izango lirateke izeberg handi honen oinarria, etxegabetze extrajudizialak izango lirateke izeberg honen horrelako punta zorrotzenak, edo lasgarrienak ikusten ditugunak, esaten dugu Eta etxegabetze judizialak edo datu ofizialek erakusten dizkigutenak punta, punta bakarrik. Eta datu bat ematearren, jarri ditugu datu asko ikerketan, pixkat errealitate honetara gerturatzeko, baina horrelako datu osatu bat izatea ezinezkoa da. Errealitate hauek nahiko ikusezinak izaten direlako. Baina bai hasi garela biltzen Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialista osatzen dugun lekuan lekuko sindikatuok ditugun datuak, eta jaso ditugun etxegabetzetatik, zehazki exekutatu diren etxegabetzetatik, 130 inguru izan dira etxegabetze extrajudizialak, eta 126,6 uste dut etxegabetze ikusezinak. Hau da, gauzatu diren etxegabetzen erdia baino gehiago, datu hauek dira 2023ko iraietik abendura bitartekoak, baina badira 10naka. Gauzatu diren etxegabetze horietatik, erdia baino gehiago izan dira extrajudizialak eta ikusezinak deitzen ditugunak. Horrek eman aldigo aditzera, nahiz eta igual ez den datu oso osatu bat, eta beharko genituzke bestelako gerturapenak, baina ematen dugu aditzera realitate honen dimentsioa, etxegabetze judizialetatik aratago, badaude modu asko. Ere zaila izango da neurtzea hauek, ez? Zaila izango da, barkatu? Neurtzea oso zaila, bai. Datu eskura ditugun datuekin oso zaila da. Bai, eta gainera hori ez baldin da geratzen nonbait iratzia, zaila da ere kontatzea, ez? Claro, hori da. Eta lehen aipatu zu, daudela desokupazio enpresak. Bai. Eta hauek nondik ateratzen dira, zer egiten dute? Bai. Desokupazio enpresak ulertzen ditugu marko kultural edo horrelako, nola esan, pentsamendu sozial erreakzionario bat indartzen ari den testu inguru batean goraka duten enpresa moduan, testu inguru horretan ulertzen dugu hazten direla.
Ez dakit nondik ateratzen diren zehazki, hamarkada baino gutxiago dute Espainiar estatuan, desokupada enpresarik famatuena ez, eta mediatikoena, baina hainbat desokupazio enpresa daude, eta egiten dutena da, bai, bueno, desokupazio deitzen diote euren buruari, baina ez dute bakarrik okupazio kasuetan jarduten, bai, alokairu kasuetan ere jarduten dute, inkiokupak deitzen dituzte ez, ordaindu ezin duten pertsonak, edo besterik gabe, etxe jabeak bota nahi dituen pertsonak, ze batzutan ez da beharrezkoa ez ordaintzea. Eta orduan egiten dutena da, eskaini zerbitzu bat etxe jabeei, etxearen jabeari, pertsona etxetik bota nahi dituen pertsona horiek bide judizialetatik kanpo botatzeko. Nola? Presio mekanismoen bidez, adibidez, etxearen sarreran jartzen dira, sarbide kontrola deitzen duten aginez, dela ez digutzu gutxiko berriz sartzen, ja irten zara zure etxetik. Legearen mugetan edo legetik kanpo sarritan, bai, bueno, beste askotan intimidazioaren bidez edo akoso jarraitu baten bidez, deiak eginez, mehatxatuz eta bar. Azkenean, gainera izaten da perfil bat, normalean, gizon indartsuak, horrela beldurra eman dezaketenak jendea kanporatzeko, eta praktika erdi mafiosoen bitartez lortzen dutenak jendea barkatu bere etxetik kanporatzea. Horre nabarmendu nahiko genuke, desokupazio enpresen gorakada esan dut, ulertzen dugu testuinguru erreakzionario baten edo pentsamendu erreakzionarioa gizartean edatzen ari den une honetan ematen dela, baina baita hor gertatzen dena da bestelako agente batzuek ere praktika hauek erabiltzen dituztela geroz eta gehiago. Bai etxe jabe partikularrek, baina baita instituzioek ere, eta hor gertatu zen duela hilabete gutxi azaroan, Iruñeko udalak, bere garaian UPN zegoela, Jarauta kalean okupatu zen etxebizitza bloke sozialista ustutzeko erabili zituen metodoak, ez? Desokupazio enpresa baten berdin-berdinak izan zirenak. Jarri ziren hor atean, 5 egun jarraian, jendeari ateratzen bazen ez zioten berriz sartzen uzten, eta horrela gutxinaka lortu zuten pisu gehienak ustutzean, naiz eta azkenean erabili behar izan zuten ere, hor ez dakit nondik atera zuten baimen judizial bat, oraindik bi etxetan jendea zegoen. Are gehiago, udaltzain bati lortu zuten etxe barrutik grabatzea esaten desokupa manda, hori da esaten dutena orain enpresa horretako mertzenarioek. Eta horrekin ikusten duguna ez nola desokupazio enpresak badira arazoaren aurpegi bat, baina arazo asko handiagoa da. Nola normalizatzen ari den eta gainera justifikatzen den askotan jendea bere etxetik botatzeko era guztietako aitzakiak, ez? Okupa dela, ez duela ordaintzen eta bar, eta horrek badirudi dena justifikatzen duela, geroz eta eskubide gutxiago aitortzen zaizkigula gure etxe bizitzaren alde borrokatzeko, eta hori da gure ustez kezkagarriena. Bai. Bada, kezkatzekoa. Eta, egoera hau, hobera joango dela uste duzu, okerrera, zein da zure pertzepzioa? Tamalez nik uste dut okerrera egingo duela, eta ikerketan saiatzen gara ez, pixkat edo aurrera begirako joera horiek zeintzuk izango diren mahai gainean jartzen edo asmatzen saiatzen. Eta etxegabetzei dagokienez, dagoeneko esan dut, ez? Etxegabetze demandak gora doaz, naiz eta orain neurri bat dagoen, horien parte esanguratsu bat esan dezagun denboran gelditu duena, orduan etxegabetzeak pilatzen ari dira, eta ez dago arrazoirik pentsatzeko ez dutela gora egingo, ez? Neurri hauek eragina galtzen dutenean, eta noizbait galduko dute, ze hau kontuan izan behar dugu, moratoriak egiten duena da, pilatzen ari diren ez ordaintzen guztiak ere, gero estatuak diru publikoz ordainduko dizkie etxe jabei, ez dakit hau ulertzen den, baina esan nahi duena da, pertsona batek ezin du ordaindu, eta orduan etxe gabetze prozedura bat jartzen dioten, moratoriak babesten du, orduan egiten ari dena da zor publikoa metatu, ze estatuak gero ordainduko dio etxe jabeari jaso ez duen guztia, ez, denbora epe horretan, orduan neurri hau ezin da etengabe edo betirako luzatu, eta noizbait amaituko da, eta orduan etxegabetzeek gora egingo dute, berraktibatuko dira etxegabetze judizialak, eta bar. Eta orokorrean esan duena, ez, pobretze prozesu hau, hainbat ertz eta hainbat adierazle dituena, eta ikerketan horietako asko aipatzen ditugu,
larriagotzen ari da, ez doa atzera, baizik eta justu Azken kontrakoa. urteetan gainera bizitza pilo bat garestitu da, eta hori ekarriko du pobretze maila handiagoa. Bai, eta ikusten dugu ere, beste datua da, bizitzaren garestitzarekin gainera estuki lotuta geroz, eta ez ordaintze edo gaztelaniaz inpago deitzen zaion hori gehiago daudela etxe bizitzan. Horiek ere azten ari dira asko, orduan. Eta, bueno, herritarrek nola lagundu dezakegu honen aurrean edo? Ikusten dugu garrantzitsu dena antolatzea dela, ez? Honen guztiaren aurrean, kolektiboki erantzutea, arazo individual gisa bizi ditugun horiek, eta etxegabetzen kasuan oso nabarmen ikusten da hori ez, ulertzea direla arazo kolektibo bat guztiei eragiten diguna, hau da, pertsona bat bere etxetik botatzen dutenean langile klase guztiaren aurkako eraso bat ari gara pairatzen, ez? Gogorarazten digulako sistema kapitalistan ez dugula etxe bizitza bermatuta. Baina, etxegabetze eta saratago horrelako beste adibide asko jarri ahalko genituzke, ez? Kolektiboki erantzutea, antolatzea, eta guk etxe bizitza sindikatu gisa, esan dezakegu ez, hemen Iruña herrian etxe bizitza sindikatu sozialistak antolatzen dituen ekimenak, asanbladak, borroka prozesuak eta bar, beti oso ongi etorria dela jendea etortzea, jendeak laguntzea alduen heinean, ez? Batzuk agian lagunduko dute propaganda jartzen lagunduz, edo txanda batzuk eginez, edo diru ekarpen bat eginez, edo dena delakoa, baina laguntza oro oso etorria da, ze geroz eta gehiago izan, eta geroz eta gaitasun gehiago izan, orduan eta helburu handiagoak jarri ahalko ditugu mahai gainean. Eta norbait interesa izango balu, nor aurkitu ezake egin duzuen txostena edo ikerketa? Bai, txosten hau baduzue gedar.eus atarian, irekian, bilatzen baduzue Euskal Herriko etxegabetzen ikerketa edo moratoriak eskutatzen duena, horrelako hitzekin bilatzen baduzue erraz aurkituko duzue, bestela sare sozialetan ere badago. Euskal Herriko etxebizitza sindikatu sozialistak baitu bere sare sozialak, eta horre aurkitu dezakezue pixkat atzera eginez, duela aste gutxi batzuk argitaratu baikenuen, eta bestela idatzi aldigu korreora edo mugikor zenbakira, ditugu gure kontakturako bideak Iruña herrian ere bai, eta bidaliko diogu edon hori. Eta, bukatzeko ezakit zerbait utzi dugun, zerbait gehiago komentatu nahi duzu, ezakit jendeari zerbait esan. Nik uste dut nahikotxo gai komentatu dugula, gainera erantzun batzuk luze, orduan gutxi geratu mahai gainean, ez? Azken ideia azpimarratuko nuke. Hau guztia ez dugula egiten nahi dugulako ikertu gure interes partikular batengatik edo interes zientifiko batengatik inkluso, ez? Etxegabetzeak zenbat diren eta ze pisu duten, baizik eta egiten dugu errealitatea ulertzea ezinbestekoa delako ura eraldatzeko. Eta horretan dago gakoa, ez? Politikoki antolatzean, kolektiboki antolatzean, bizi ditugun arazo hau guztiei aurre egiteko. Orduan, berriz ere ideia hori azpimarratzea, antolakuntza eta borroka direla bidea. Bueno, mil esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta egoera larri hau partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Bueno, ondo izan, Iker. Berdin. Agur. Agur. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, beste aste bat bukatu dugu, eta astelehenean itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Asteburu ona pasa, ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.